Batzuetan alai, eta bete bihurri, iritsi da mirri. Mai, kukua kantatzen du, maiatzean kuku. Oi, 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 oi. Berriro, Kukua kantatzen du, maiatzean kuku. Aixue, amurrion ez dakizue hoi hartzun egiten, Epa! Atención, atención! Listo dago txiribiton! Arratsaldeon. Kaixo, aingerotxo maiteak. Zer modu zaudete? Ederki. Hola, diablutxo zekenak. Dena ondo? Barkatu xatanaz, baina hemen deabru bakarra zeu zara? Ez, poxpolina ez. Txikita jo maltzurrak dira denak. Eta zu hemen jokoz kanpo zaude, Santa Teresita. Zerurako bidea hortik da. Zu bai zule guzkanpo. Infernurako bidea hortik da Kaifas. Begiratu ondo. Gaizkile profesionalak dira. Gaiztoak, ezta? Gezurra txintxoak dira, ezta? Bihurriak. Finak. Plasta kompletoak. Alaiak eta divertigarriak. Itxusi mortalak. Ederrak, arakanpotik eta barrutik. Txorongo mondongoak. Eta gainera, ez dute sekulan kasorik egiten. Nola ezetz? Ara lagunok, zuek kaso egiten aldiezue zuen gurasoei? Eta andereñoei? Eta aitonamonei? Eta txorimalo diplomatuei? Ai, adibidez, pentsa. Beitu lekuren batean, ikurra ikusten balin baduzu, Beitu, Zuek ikutuko zenukete? Bai ala ez? Koldarrak. Arriskatu egin behar da. Arriskatu. Alejo! Abixatu dizut memeloa. Alza, Felipe, trulalai. Ai, lagunok, miraria beharko dugu zapabururekin trena ez deskarrilatzeko.
Lagunok, Andoni Aizpuru eguraldi esataria ahotsik gabe gelditu da. Afoniko. Horregatik, gaur Euskal Herriko eguraldiaren meteorologiaren albisteak nik emango ditut. Ondo iruditzen ala zaizue? Bai, dira ba. Dira, laguntzaile moñoñoak, eguratsaren errepasua hasiko dugu. Mendebalde septentrionalean eguzkiak gogoz berotuko du. Topera! Eguzkia esan dute, eguzkia eta ez dekaitza! Eguzkiak goxo berotuko du Amurrioko plaza eta Gasteizko Kutxilleria kalea. Zer da, nik ez dut elurrik esanik, eguzki esan dut, eguzkia! Txenibiton, babolio, gaizkia zigaituk. Egia, non problem! Guri izugarri gustatzen zaigu gaizki eztea! Tira, barkatu eragozpenak. Kostaldean ere eguzki goxoak berotuko du, eta ez da bat ere aizerik egongo. Itxasoa bare egongo da hortaz. Hurakana! Txiriton! Txorongo mutur hori, pasatu egin naiz. Belaz. Ai, ze arriskutsua den eguraldiaren berriak ematea. Bai horixe, batez ere, Txiribiton, kaskamelon honen kasko erraldoi hori, eguzki goxoak berotzen duenean. Kabezon, fartxante. Badu bai meritua, Andoni Aizpuru esataria ausartak. Exactamente. Lastima ez duen inoiz esmatzen. Ez zirt eta ez zart. Ikusi du eguzkia berdetzen, hankamotzak korrika berriak zabaltzen. Mutua deia darka jendeari esaten, gorra ere tartean guztiak entzuten. Ai, mutila, hori dublukainka. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soñuta salapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar. Futbolariak dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzezta sorginak elizan, apaizak eta mojako zikarri jasotzan, ta monarkikoak, Errepublika gora! Ai, mutila, hori dublukainka. Zirzar, notizia dakar. Zirzar, soñuta salapar. Zirzar, eguzkia, berde jarri dela bar.
kaixo! Arratsaldeon! Ze musika! Ui! Ni Euskal Herrian geundelako torrelako musikarekin. Ai ba, eta nor da gizon hau? Zer gertatzen zaio gizon honi orain? Ze, fruta? Itxaron. Norbaitek txaponen bat izango du, Dirurik fruta erosteko da. Ez dezu ekarri txampon bat. Inork ez du ekarri. Ze, dirurik ez dela behar. Ai, ba, musutruk ematen du. Musutruk ere ez. Orduan ez dakit. Nola funtzionatzen du? Ere esaten du? Txapelaren ordez! Gustatu zaizu txapela! Ez que txapela berezia da, Horrela, agur esateko balio du. Txaro, baina txapela berezia dela. Fruta baten ordez. Gehiago daude eta. Ai, ba, fruta gehiagoren ordez, bai, Fruta gehiagoren ordez, ze gertatzen zaio? Bai, baino. Ea frutak, ea ezagutzen dituzuen frutak. Ze fruta da hori? Laranja. Bizkorra dia, Ea hori, tropikotik ekarriak diata. Hori, udarea, madarixa, txerremena, zer gehiago? Limoia. Ea ez da entzuten esan ozenago? Sagarra. Zer gertatzen da? Orain bi txapelak nahi ditula, baino nola? Itxaro, gauzatxo bat eingo dugu. Niri gustatzen zait, norbaiten nahi du gero bollito bat? Bai, ba begira, dena niretzako, maleta ere bai. Ara, atrato egingo dugu bai. Bai, eskerrik asko, Beno, nire potxinda patxinen maleta eta guzti, bai, txapela ere tratuaren barruan. Zenba gauza ekarri dizkidan, Eta hauze, hemen daude bi txapel. Bat niretzako. Elegante, Dotore, ze polita. Beno, nor nahi dula? Gustatu, patxin! Zer, gustatu zaizu kolore berdinekoa delako. Beno, nor nahi du sagarra? Sagarra? Nikiaren ordez. Truke. Ze, baina hemen ze gertatu da. Erori zaizkin? Non daude? Erori zaizkin lurrera. Non daude? Hemen non? Hemen ez daude. Baina! Baiba, biretzako! Baio! Baiba, oraitxe! Baiba, laranja! Baino, ekarri hori, patxin, zagarra begira. Niretzako. Beste zagarra dena niretzako. Ikusi. Zagarra, laranja, zagarra. Ai, ba! Artista! Ai, ba! Patxin, berriro.
Ea ikusi zen badauden hasi patxik, laragria zagarra. Artista! Eskerrik asko! Oso ongi patxik. Eta neska guapa dauzkagun amurrion, Seguro dena jatorra zeatela, baina guk punteria behar dugu jolaserako. Beraz, jaba, hautagaiak kutsara botako ditugu. Amurrio, zozketa garaia da. Hori da. Eta, jaba, punteria handia duten bi lehiakide ateatzen ditugun. Lehenengoarekin hasiko gara, lehenengoaren izenarekin, jaba? Lehenengo lehiakidea... Isiltasuna mesedez. Iaba zein dugun, Leire García! Iepa, neska! Buru hau txigabe, torri honea, arratsaldeon, Leire! Arratsaldeon, zenbat urte dauzkazu? Bost, oso ondo. Leire, esaiazu, etxean, aingeru gota altzea. Aingeru gazea, eta lagunekin, baita ere, bueno, esatea libra da, baina siniste ere bai, Tira, badire, ezagutzen dugu, eta momentuz txalo aberetzako! Primera naizue eta orain arratsaldeko bigarren partaidea ezagutzeko. Zatoz Beatriz Galinde! Arratsaldeon, poispolina. Arratsaldeon. Oi, aingeruz jantzita zatozera dirudi? Hala altzera? Aingeru altzera? Ez. Ez da. Asko zobe horrela. Berru itxuronekin, Hobe horrela, ez da? Bueno. Nere kuadrillakoa, bai. Baizea, seguru zerua merezi dela. Tira, momentuz, gu gure gauzak prestatuko ditugu eta bere alaxi itzuliko gara. Gero arte lagunok, aio! Agur! Guaze! Lagunduko aldidea zue mirriri adarra jotzen? Bai, begira, oso erreza izango da. Mirri etortzen denean, esango du, kaixo! Eta zuek denok erantzun, purrut! Nahi duzue? Ja, adibidez, kaixo! Ozen hori da. Bi aldiz kaixo esaten badu, kaixo, zuek, purrut, hori da. Hiru aldiz esaten badu, zuek, purrut. Errexia da. Eta txiribitun etortzen denean berriz, bere turutarekin egingo du, mok, eta zuek, bravo! Eta txalokasi. Bi aldiz egiten badu, mok, zuek, bravo! Eta txaloka. Hiru aldiz egiten badu, bravo, eta bar. Bai? Ja, egin dezagun probatxo bat, ja. Kaixo! Purrut. Kaixo! Mok! Bravo! Kaixo! Mok!
primera. Tira, adi egon, oso ondo pasako duguta. Nik lagunduko dizuet hemendik. Kaixo! Kaixo! Kaixo, kaixo! Kaixo, kaixo, kaixo! Kaixo, kaixo! Ixo! Kaixo! Kaixo, kaixo! Kaixo, kaixo, kaixo! Kaixo, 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 kaixo! Purrut eta porrot! Mirri handiari purrut eta bandido txepeloni, bravo, protesta! Tira, Mirri, lasai! Txantxa bat besterik ez duan, motel! Matxina da triste hau, ire txantxan askagarri bat alzan. Bai! Orduan, protesta bikoitza! Mirri! Tira, Mirri! Meserez, meserez! Iri gainera txantxak asko gustatzen zaizkik? Noski, niri gustatzen zaidak, ni neronek bestei txantxak egitea, izugarri. Baina bestek niri txantxak egitea, narratz iruditzen zaidak, ideia! Abestia hori zaingo diegu, narratz! Narratz, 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 nati narratz, narrazkeria nahi, egun eta arratz. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu, lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu, lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Lapurtantxa paparrean, gozaritakoak, putzu xulota sartuta, zeroñitakoak, atzazalak berde-berde, plastilinarena, horrela ibiltzen gara umeri gehienak, horrela ibiltzen gara umeri gehienak. Narratz, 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 nari narratz, narrazkeria nahi, egun eta arratz. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu, lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu, lehenengo zikin dut ondoren garbitu. Lapurtantxa paparrean, gozaritakoak, putzu xulota sartuta, zeroñitakoak, atzazalak berde-berde, plastilinarena, horrela ibiltzen gara umeri gehienak, horrela ibiltzen gara umeri gehienak.
bat ditu. Lehenengo zikindu eta ondoren garbitu. Ni bezalako batek bilantxo bat ditu. Lehenengo zikindu eta ondoren garbitu. Gogoratu, goxoki gehien sartzen dituenak, ez du ez zerua ez inpernua irabaziko bizikleta zoragarri bat baizik. Eta hor txarituko dira gure bi lehiakideak buruz buru. Lehenengoak Leire Garzia izena du. 5 urte dauzka. Pelikulen artean Supermanez, Spiderman da gehien gustatzen zaiona. Ikastolak gustora ikasten du euskera eta badakizue haunditan ze izan nahi duen. Ama, izue ume bakar bat izan nahi du, neska izaten balin bada Nagore jarriko jo eta Mutila balin bada berriz, Aitor, hori naturak erabakiko du, baina momentuz, Txaloa beretzako. Hori talentua. Oso ondo. Aizue eta bikote diaboliko hau osatzeko, ona hemen Beatriz Galindez Bilbotarra 9 urte, soka saltoa. Eta bizikletan ibiltza ikaragarri gusto komen ditu. Entzun, oporrak Kadizen hori nibela. Kadizen pasatzen ditu. Abeslari ez nahi du ezitzen denean. Kentzazpi baita bere talderik gogokoena. Eta bai gurasoak eta bere Anaia Gonzalo agurtu nahi ditu. Txalo hau, beretza. Oso ondo, Beatriz. Eta orain, gure izar nagusia besterik ez da falta. Felipe, ator. Ia ba, Felipe, hemen txeristen ari da. Gure izar nagusia, ederki Leire begirazu, goxokin gorria zara. Hortxe, hori da zure lekua, bai? Ez da inzaia gaur gaina Felipe gertu daukazu, beraz? Patxada sartu, kontzentratu, eta 1, 2, 3, hasi nahi duzunean, ia ba! Ai, ia, ia ba, ai, animo Leire! Ba, oso ondo! Ai, lasai, primera naizea! Ai, lasai Leire, lasai hartu, Iru, oso ondo! Oida, banaka! Ai, ia, Iepa, oso ondo, bikain naizea! Eta, 6 guztira, primera Leire, zure txanda bukatu da, 6 guztira, ez da bat ere gaizki. Eta orain, Beatrizen txanda, ederki Beatriz, goxokin gorria zara, zure txanda, 1, 2, 3, animo! Ia ba! Baupa, bai! Ia ba! Animo Beatriz! Azkenean! Hau txiripa! Iru! Ia ba! Ai! Animo Beatriz! Haupa! Ia ba! Oso ondo! Primera! Ai! Animo Beatriz! Ia ba! 7! Eta 8! Oso ongi! Ederki! Azken finala, azken lehiaketa! Ederki, paretxu bilidia, Ia ba, nola gelditu diren. Leirek 6 hartu ditu, eta Beatriz berriz 8! Beraz, gure gaurko irabazlea, garbi da? Beatriz da! Txaloa beretzako! Ederki ba! Tira, ikusi duzue Leirek ederki egin duela, eta etxera, MP3 erreproduktore hau eramango du, Txaloa beretzako! Primeran! Eta gure irabazlea handiak Beatriz Galindez diabolikoak bizikleta dotore asko eramango du eta zuen txaloa aztezin hau. Zorionak neska! Oso ondo! Musikarekin eta bizikletarekin disfrutatzeagoaz. Gero arte lagunak aio!
Marcel Biton. Jauzi egin zaik. Gordesak, baborio giria duketa. Gezurra, Txiribiton. Edalontzia ez da desagertu gire magia kaskarrarekin ez. Ganorazko truko bakarra dakik. Ogitartekoak dinda batean esfumatzea. Animalia garantaixero, Ire homenez, gure animaliaren homenez, abesti berezia, animalien kanta! Herri batean ikusi dendik, tximutxa gitarra jotzen, arkako sua berriz tangoa, zorriarekin dantzatzen. Euli mandoa, ezarriakin, kanta polita kantatzen, eta eulitxo, sudur luze bat, haientzat dirua biltzen. Plazazar baten erdian zuten beren funtzioa egin, zortzietan hasirikan beren sinfonia ederrarekin, anjo zituzten lau obertura introduzioarekin, kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Kontentu xamar jendea laja zuten kontzertuarekin. Funtzioa dirigitu zuen tximutxak ederki xamar, baduta zila resko batekin sentimentuz eta azkar, pianoetan ere atzaparra ez zuen bada aixakar, Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Urañako direktoreak Parisen ez dira amar. Alkarturikan joan ziran danak, herri hartatik bestera, beren instrumentu guztiekin, kontzertuak ematera. Hango jendea, tristez begona, arras konsolatutzera, ta beren buru entzatzateko dirua iraba.
eta ez. Horixe, guaz. Aio, agur, auf Wiedersehen, goodbye, au revoir, ciao. Ea, Mirri eta Txiribiton. Zer gertatzen zaizue ba? Zer gertatzen zaizue? Aspertuta gaudek, kokote daño. Hoxe, guk juerga nahi diegu, parranda. Esaterako, gora San Fermin! Ez, Mirri eta Txiribiton ez. San Ferminak baldar xamarrak dira. Azkenean jendea gainezka, australianoak dozenaka, tximaluze gehiegi. Hobe dugu, adibidez, Donostiako danborra da glamurosoa. San Sebastián, frapatán, mucho ruido y poco pan. Aizak Txiribiton. Gabonak ospatzekotan, hobe dugu, hemen bertakoak egingo ditugu, adibidez, Olentzero potoloarekin. Olentzero panzaigu, mendira lanera, intentzioarekin ikatz egitera. Aditu duenean, Jesus jaio dela, lasterka etorri da, berri ematera. Bai, Txiribiton, bai, hau, Olentzero kompletoa, Bere kapoiak, arrautzak, ardozatoa, dena. Kompletoa ez. Opariak falta dituk, opariak. Noiz ekarri behar dizkigu ba opariak, Zai, Mirri, tira, goazen. Bere kartatxo idatziko diogu eta, eskutitza, goazen. Atera papera, Txiribiton. Boligrafoa. Izango jo xorritan, Txiribiton, prestatu dena. Hori, nero nire hasiko naiz, niretzat eskatuko dut, badakit, euskal kantuen bilduma niretzat. Eta beste gauza bat, Gorka Kennerren memoriak. Plasta mortala. Manik, nahi diat, itxasontzi pirata bat. Eta kalzontzillo moderno eta moñoño batzuk. Tanga bandei, tanga. Txiribiton, zer? Nik notartuko dut. Dozena bat arrautza. Arrautza. 6 txito. 6 txito. Oioa. Bederatzi oio, ontxo. Oiarrak ere bai, zenbat? 15 oiar. 15 oiar. Da? Oi askoa, bai, basurdea, elefantea, dinosaurioak. Aizak, Txiribiton, ez, nahikoa da. Hainbeste gauza ezin dituk eskatu, Txiribiton. Ontxo, mesedez. Iretzat, tripasa izateagatik, ikatza eskatuko diagu. Afastillarse, ikatza karbon.
Aizak, Mirri, hemen zerbait falta da. Noski babolio, txilibiton. Ez. Beste zerbait. Zerbait? Ke ba, dena igual xaok, Ziur, ator nirekin. Kontxo, noski, olentzero falta da, lapurtu egin ziguteko olentzero. Bai! Ja, ma, aizue, arixon bezala, seguru eurak izan direla, trikornio dunak. Olentzero, askatu! Olentzero, askatu! Olentzero, askatu! Olentzero, askatu! Olentzero, askatu! Jopera, zaixo, baina, arixon bezala, Ai, nolako disgustua. Olentzero esfumato, benemerita turulato. Etzegok eskubiderik, Mirri, etzegok eskubiderik. Ara, olentzerorik gabe, gabonik ez! Olentzerorik gabe, gabonik ez! Olentzero gabe, gabonik ez! Olentzero gabe, gabonik ez! Olentzero gabe, gabonik ez! Mirri. Txirrispio? Tira, hau ezin diago ametitu, Mirri. Akaso nik egin beharko dut olentzeroren papera? Pufa, desastre, I olentzero? Bizarrik ez daukaketa, argalegiago, eta gainera baldekin nola hitz egiten duen olentzero. Bai, Jujuju, aurtxoak, oparitxoak ekartzera natal zuentzat, olentzero nahi, jujuju! Ni pentsar, izeba Juanita ematen duk. Nire honek probatu beharko diat. Barkaiak, Mirri, baina ik ere ez daukak bizarrik, eta gainera kaska joutxaiz, Mirri. Berdin duk, inor ez du konturatuko! Olentzero frakasa! Egiten bakarri dakik! Afastiarse, olentzero potoloa nahi baduk, hor daukak txiribiton. Olentzero buru handia, entenimentuz jantzia, bartarratzean edan omendua mararroko zakia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia. Olentzero buru handia, entenimentuz jantzia, bartarratzean edan omendua mararroko zakia. Aiur de tripa hundia, aiur de tripa hundia. Aleluia, aleluia, etorri zaigu olentzero buru handia! Txiribiton, egia esatea nahi baduk, ezakiat, olentzero edo zeledon ematen duan, Baina, berri ziok, hor konpon kaskamelo! Olentzero, egikorri, non harrapatu arrai hori. Zurri olako arkaitzetan, bartarratzeko amaiketan.
Guten Morgen, Berlin. Egunon amurrio. Egunon amurrio, baina zele lokeria da hori, Pepillo. Nagusi, hemen dauden gure lagun guzti hauei merezi duten ongi etorria egin nahi diet. Ai, ene, zu ilargian bizizea, Aizu, denbora agortu zaigu eta joan egin behar dugu. Gure lagunei agur esan behar diegu. Agur. Horrela? Just, de repente, bote prontoan? Bai. Kakazarra. Nire urte betetzean, tajuzko orloju bat oparitu barko didazu nagusi. Felipe! Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Katjalin kirun jarun, katjalin harine, zenbana saltzen duzu dozena xardine. Hamalau mara bedi prezio jakine, nik ez dut behar eta jarra izan aitzine. Aratzate, onatzate, artoa jate zuen paberan bustite. Katjalin txiki, katjalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Hamalau mara bedi prezio jakina, ez baldin baduzu nahi, banoa aitzina. Katjalin txiki, katjalin harina, zenbana saltzen duzu dozena sardina. Hamalau mara bedi prezio jakina, ez baldin baduzu nahi, banoa aitzina. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulla, trulalai.